Irudiekin irakurtzeko album ilustratua dakar Maite Gurrutxaga ilustratzaileak. Tapakia hitzik gabeko liburua da, eta baita besteenganako errespetuaren metafora bat ere. Gurrutxagak gaur aurkeztu du lana Donostian Erein argitaletxearen eskutik. Tapakia da album ilustratu bat, haur edo helduntzako, edo zeinen gustoko dun edo zeinentzako, edo gusto izan lezak ere edo zeinentzako, eta da album ilustratu bat hitzik gabekoa, lagun batek esaten diten bezala, askotan album mutu esaten da, baina ez da album mutu bat kontatzen dulako. Beraz da hitzik gabekoa eta irudibidez kontatzen du xagu petral xamar baten histori bat, eta nola gaizki ulertu batengatik kexak ajungo zaion bizilagunei, eta bueno, ez da askoz gehiago kontatu nahi, zen nahiko nuke hori irakurleak hartzea eta pixka bat bere egitea, bere irakurketa egitea, eta bueno, ikustea nola azkenen berak ere, xaguek ere ondorio batzuk ateratzen ditun eta elkarrekin ikusi dezatela hori, ez? Xagu bat, tapaki txuri bat duna etxeen aurren zintzilikatu du, eta uste du tapaki horrek txuri izan behar dula, eta pixka bat bada zehozerren simbolo, eta bueno, puskatu zaion hortan, norbaitek hasiko zaio konpontzen, baina ez dio konpondu bakarrik egingo, zehozer gehiago egingo dio, eta bueno, hor ikusiko du nola tapaki txuri batez haratago jositako edo brodatutako tapaki bat asko hobeto da, edo nola esan, gehiegi kontatu gabe. Joan ginen Guadalajarako liburu azokara, eta aprobetxatuz bertan geundela, herrialdetik bidaiatu genuen pixka bat, eta nik banekin handik ekarri nahi nula mantel bat eta tapaki bat nire etxerako. Eta Oaxacan topatu nun tapaki hura, eta bueno, arekin bidaiatu nun herrialdetik zehar, da ezakit, ideia errepikakor bat bihurtzen hasi izan, pentsatzea, han norbaitek egindako artisaulan hori ekarriko nula etxera, eta kolorez beteko zitela etxea, eta bueno, gogoraraziko zitela han ikasitako guztietaz eta bizitako guztietaz, eta hari bueltaka eta bueltaka hasi nintzen hori. Ideia bat garatu nahien, hori izan zen 2023 edo 2022, eta junda garatzen burun, eta azkenen, bueno, atera da forma hontan. Forman lehenengo ikusten duzu horizontal liburuxka txiki bat, baina irikitzen danen pixka bat, noski doblekoa bihurtzen danen, pixka bat panoramikoa bihurtzen da, ez? Asmoakin gonbidatzeko irakurlea gelditzera, irakurketa lasai bat egitera, eta hor detailetan gelditzea, eta bueno, neri norbaitek esaten baldin badit, behin da berriz gogoa eman sortu zaiola liburura jotzeko, hori opari bat da, beraz, pixkat intentzio horrekin saiatu naiz egiten, hori forma hori ematen, ez? Gelditzeko, eta geruza desberdinetan gelditzeko. Zure ere nola zauden eta ze gogorekin zauden, denbora gehiago eskainiko diozu gutxigo, eta pixka bat hori, ez? Pixka bat norberak ere bere egiteko. Nik banakin, Mexikotik ekarri nahi nula, mantel bat eta tapaki bat, oherako. Eta antxe Oaxacan topatu nun tapaki hura. Eta, karo, herrialdeen barrutik bidaiatzen ari ginen, eta Guadalajara bueltatu behar genunez, nintzen ez maleta eta ezer. Beraz, bueno, nahikoa komeri mantzizkiten manta huran hartzeak. Eta antxe hasi zen esaten nun, erosi
artisau lan hau, eta badamakit nire etxera, eta nire etxea apainduko du, eta kolorez beteko du nire etxea, eta horri hasi nintzen bueltaka, ze sorte eta gogoraraziko dit bidai hori, eta beste. Zeo zerrin beharra dauketu nik. Nola bidaiatzeak eta ez, hori, bordatutako gauza bat bezala, ez, nola tapaki bat juten dan betetzen bidaiekin eta beste.